Egunon guztioi, gaurko prentsaurreko nene helburu nagusia da Denis Itxaso etxebizitza sailburuarekin izan dugun bileraren berri ematea. Bilera interesgarria izan da, bilera positiboa izan da, eta aukera eman digu bilera honek batzuk eta besteok, EH Bildu zein etxebizitza sailak esku artean dituzten proiektu nagusien inguruan elkarren berri emateko eta zehaztasunetara jaisteko. Gure partetik, posible 30 gisa izendatu dugun iniziatibaren berri eman diogu etxebizitza sailari eta sailburuari zehaztasun askorekin, publikoki askotan eman ezin daitezkeen zehaztasunekin, publikoki diot, zehaztasun horiek askotan azaltzen azalpena luzerako edo luzea direlako. Beraz, zehaztasun tekniko, finantzario, juridikoen inguruan aritu gara. Eta bestalde, beraiek berriki aurkeztu asmo duten funts sozialaren berri ere eman digute, eta, kasu honetan ere, publikoki eman duten informazioaz gain, hainbat xehetasunen berri ere eman digute guri. Beraz, zentzu hortan esan dezakegu bilera interesgarria izan dela, probetxuzkoa izan dela eta positiboa izan dela. Mahaigaina jarri dugun guztia kontutan izan da, gure partetik berretsi nahi dugu ideia gure ustez importante bat etxebizitza publikoen promozioari dagokionez. Eta da, posible 30 iniziatibak planteatzen du hain zuzen ere erakunde berri baten sorrera. Eta gure ustez hau aldagai importantea da. Importantea da, ze erakunde berri baten sorrerak aukera emango luke etxebizitza eskuragarrien promozioa sektore publikoak bere gain hartzeko. Noski, sektore pribatuarekiko kolaborazioarekin, orientazio soziala izan dezakeen sektore pribatu batekin kolaboratuz, baina etxebizitza publiko eskuragarrien promozioaren kontrola, bai sektore publikoak izango luke. Bai planifikazioari dagokionez, bai promozioari dagokionez, eta bai etxebizitza horien kudeaketari dagokionez. Beraz, gure ustez importantea da momentu honetan, emergentzia gora honetan, non eskaria erabat kontrolez kanpo dagoen, hain zuzen ere, sektore publikoa gaitasuna izatea, prozesuaren kudeaketan prozesu horren kontrola bermatzeko. Horrek emango liokelako, hain zuzen ere gaitasuna egoerari erantzuteko modu efektiboarekin, modu azkar batean, hain zuzen ere egoerak eskatzen duen moduan eta neurrian. Nik uste dut etxebizitzari dagokionez, nabarmena dela arazo honek ondorio ekonomiko-sozial azgarria dituela eta bihurtu dela ondorioz gizartearen kezka nagusia. Aste hontako ITV Focus inkestak ere, gaur jakin dugunez, hala esaten du. Eta guk uste dugu hemen, badagoela eztabaida politikoa mahai gainean. Eta badaudela bi enfoke edo bi ikuspegi. Arraz desberdinak antagonikoak ez badira. Batetik dago ikuspegi bat esaten duena, etxebizitzaren eskaintza merkatuaren esku utzi behar dela. Merkatuari lagabar zaiola konfiantza, sektore pribatua izan dadin etxebizitzak eskainiko dituena. Hori da enfoke bat, enfoke liberala, sinisten du merkatuaren autoerregulazioan. Noiz eta prezioa dauden maksimoetan eta prezioiek ez direnean eskuragarri geroz eta gizarte sektore zabalagoentzat. Baina hala ere, hori horrela izanik ere, oraindik orain jarraitzen da, pentsatzen, sektore pribatuak eskaini behar duela etxebizitza. Eta nagusiki hori da PNV-ren posizio politiko ideologiko etxebizitzaren auziari dagokionez. Atzo bertan ikusi genuen Donostiako udalean, non PNV eta PP-ek planteatzen duten infernuko lursailak saltzea, promotora inmobiliaria bati, honek eskaini ditzan etxebizitza tasatuak. Gutxienik 400.000 euro balioko duten etxebizitzak izango dira horiek. Prezio horiek ez dira eskuragarriak ertaineko langile klaseentzat. Edo hori bera ikusi genuen duela ez asko, Espainiako Kongresuan, noiz PNV-ek abstentzia eman zion
alokairuak prorrogatzeari. Eta beraz, abstentzio horren atzean badago posizio ideologiko hori, ez? Hau da, alokairuen prezioak merkatuak erregulatu ditzala, ez? Ez da ia esku hartze publiko bat. Hori ikuspegi politiko ideologiko bat. Eta gero badago beste bat, eta da, halako egoera baten aurrean, non demostratu den merkatuak huts egin duela eta merkatuak kontrolez kanpo dagoela, eta ez dela gai prezio eskuragarriak eskaintzeko geroz eta jende gehiago hori, eta geroz eta jende gehiago dagoenean ezin duena alokairu bat ordaindu merkatu pribatuan, sektore publikoak hartu behar du ardura merkatua interbenitzeko. Interbenitu ze zentzutan bat, espekulazioari frenoa jartzeko, eta etxebizitza sektorea desmerkantilizatzeko. Eta zentzu horretan, uste du, gure iniziatibak, posible 30 iniziatibak erdigune politiko bat hartzen duela. Hain zuzen ere, sektore publikoak hartzen baitu ardura, sektore pribatu jakin batekin elkarlanean, etxebizitza publikoen promozioa egiteko eta dagoen eskariari erantzun estruktural bat emateko. Beraz, uste dugu hauze dela momentua, posizio politiko kontundenteak hartzeko, posizio politiko solidoak hartzeko eta posizio politiko koherenteak hartzeko, momentu honetan gizartearen kezka nagusia den etxebizitzaren larrialdiari erantzun politiko baikor bat emateko.